Okerkale irratia. Pensaba que yo me iba a morir. Arratsaldeon eta ongi etorri beste misterioen ontzira, entzula eta entzuli guztiei. Arratzaldeon, hemen txekea berriz estudioan opor txiki batzuk hartu eta geho, bai, aspadian etorri gabe, baina bueno, pilak ondo kargatuta etorri gabe. Bai, isai astuta zakagun nola garratzen zan edion. Bai, zehoz ikutu digu hemen, ez da lehen bezala, Baina bueno, moldatuko gea, momentu polit eta, ez da, entretenigarri bat pasatzeko. Hemen kulturera irintzita jalengo misterioa. Zinak ikutu horrena gioa. Zein ibilida hemen gure estudioa, misterio. Baina bueno, hori oporrak komentauta, bueno, ondo aprobetxau dizkidu eta hor bidai txiki bat indegu, Bai, zuk esan bezala, oindala 2 aste, zean egon ginen, Portaventuran, eta gaur pixkatoren inguruan egongo izketan. Halloween. Bai, hortxe, Bai. jonginduan hori ikusteko, ni beina egon gabe noan, bueno, Halloween, Portaventuran askotan, baina hori esperientzia berri bat izan da. Bai, bueno, Zu salia zea zu, horita... Oso. Bai. Kigu, mundu guztiak, Halloween daula. Orduan, nahiko gertu behatzea. Eta, egun bato bitarako juteko nahiko plan politia izatea. Eskematian, hori atrakzioak eta guztoko ilmazkazu, Bai, gaina ambiente hona, otea hor, pentsatzezu, sarua, udaran normala jende asko otia, baina saruan ez da jende asko ongo, eta gaina parkiare dekora utene, ambiente hona, eta temperatura egokia hor kolan itxiteko, eta horakuak, eta ondo, ez da, esperientzia hona izan zen. Bai, azkenian hotzikan ez baduten eta hola, azkenian kolak ez dia demora askokuak, igual bakarrik egon orduta erdi, 2 ordu zai, hurakan kondorria montatzeko, gero 15 segundoko satisfakzioa egiteko. Ahi, eta izta, orduta erdi bakarrik nio. Goi guztia eman eta, 2 atrazio proba ditut, ojo, cuidado. Bai, hori izan zen, gure viajea, atea ginean igande baten, da, gure intentzioa izan zen, astelena, jota fuego ibiltzia, aurre eta atzea umien pare. Bai, baina horre, igual, faio bat okiko duen, aste azkena zan azarak bat, hildako guztien eguna, eta astelen nian junginan. Karo, guk uste denun, parkia utza gongo zala, porque esaten genuen, Espainian nola umiak eta jai ez dakaben, eskolara jungoia, eta parkia utza gongo da. Baina tamales, han Frantzia osua, zaunan, portatura sartuta. Frantzez ez beteta zitxona, eta ze hostie, Frantzian umiak ez dituk eskola juten, ze hostie. Bai, eske gaina, han kontinentia bada, Bai, tipo Asia, China... Europakoan dana Frantziako, Asia. Parke osua frantzesa, Port Aventura. Bai, dana la mademoiselle. Bai, la hostia. O Furious Bako. 3 horas de espera. Sí, con patatas. Baina, nik ez dakit Frantzian ze kristo dagoa, baina norbait lan egite holduan. Ez dakit. Beti dauz, hemen, hastian ziarre bai. Danak fast pass horrekin zabezen, Con express. Oie, manejan, mucha viruta. Gokun gintuan, da, hostia. Lelena, montau gintuan, berrian, en el... Nola? Bai, Uncharted. Izango gote, guazen, lehengo hori probatza, porque bestela bete itea. Eta ondo egin gu bintzat, zemat egin hor zai, 40 minutu, baina hor jugada maestra egin duen. Hor lehengo erabakia. Hiru ginenez, lehengo erabakia, bakizu, eta ez dakinantzako, pixkat planea uinartezu, portantura gute zanian, porque, karo, leku batetik bestera pixkat distantzia daude, eta atrakzio eta espektakulo bakoitzak bere orutegi dazka. Orduan, pixkat dana ikusi alizateko, dana probaba alizateko, pixkat eguna planifika emerdezu. Orduan gure lehengo erabakia hori izan zen, enbede Ferrarira jun, Ferrariko lehengo atrakzio hortara jun, gero Furious Bakora jun, da gero bestietara, lehengo gauza Unchartedera. Baina, ez ginen konturau, Far Westeko hoteleko sarrera justo hor dabla. Gold River. Orduan, claro, Gold River dala hotel honetariko bat
parkean bertan daudenetakoa, basea, jende guztia lehen orduan parkera sartu eta untxartera juntzan. Bai, sartu eta eskuita hor bertan, Orduan, bueno, gure erabakia izan zen, individualetik sartzia, zualtzea sartu binako irunoeka lanueka, bueno, taldeka, edo dago beste kola bat berezia banakadoan pertsonantzako. Bai. Orduan, karo, asiento libre bat gehatzean beste kolako hortik sartzea. Bizke hori aldatu inde, porque leheno izateguan ni akoratzen hau, junda, familia egin da, de repente kola neon da, fondotik, uno, falta uno, eta beti jendia hor. Eta hor, erditik hanbate galtzau da, yo aquí estoy solo, me han dejado solo, voy yo, da, venga, ven tú, pricao, pa dentro. Eta hori jarri ezea, kola berezia. Horre konfliktuak giren inele lengua, ni. Beti, konfliktuak lekutaren tandagoz. Hai hau eta, sartu gintuan, 30 minutu hola, eta, bueno, gure gintorrezen aitorrek, dei bat zakan, da, barruan, musika jartzei pixkat, espera, berrota minutuko espera hori pixkat. Amerizatzeko. Bai, eta esan nitxo, aitor, kanpoa pixkat, menongo gara, eta gero sartu. Eta sartu ordukoan, zitxon bestia lurrian, esto es cola de uno, tienes que esperar, y estoy con mis amigos, te he dicho que es cola de uno, eta jendia tenso, goizeko amarretatik ja. Bai, bueno, bakizu azkenian inorrei ezai gustatzen inorre kolatzia eta gaina guk gero esan ziogun, que estaba con nosotros, que acaba de salir hace 5. O sea, tampoco... Azkenian gauzai pixkat, kola eta espera hori pixkat, ez da git, amen izan dut lako bronka txikillak eta... Bai, bintzate demora pasea ondo da. Nik uste portaventurakoa bertakoa sartzea la koletan da pixka bronka pixka sartzeko. Pixka zitzaia. T'has colado, tu. Bai, hori pixkat greska montatzeko, eta bueno. Ni misterioa zekat, horre. Hor, zer ba? Ez altzina kontura. Bueno, dano kontura geha, behin. Zu hor kolan sartzea, bueno, Huracan Condor, Dragon Khan, mitiko Dragon Khan, mitiko. Bai, mitiko, pero ya pixkatatzean gauda, ya berriekin. Mitiko kakatz gaude. Kakatzia, bai. Eta, 30 minutu indituzu, kola erdia jandezu, eta augustuan baldimazuaz 40 gradu eta 2 litro izerdi bota, eta derrepente, itortze zatzu bat atzedik, saltotzei lehenko baia, urrenguare bai, eta ikatzen mokua jaden da zate, no, hasia gaurrea, eta danak atziala, eta aurrea jartzea, eta ze hostia, danen aurrean kolaudek, eta ni hemen tontuan pare gatzen hau. Gainera, goratzea, gertatzen gunean, Huracan Condorreko kolan, sartu ziala bi, tipo, ez dakit, beste... Bai. Eta gauza edek, beste matematik kasu iten bazio, baina beste bioiek... Ez gauza da, claro, inorrek ez jende guztia gatzea, beira, eta, tipo, hauek zetan nahi dira, baina, eze Cristo, ez inorrek izer esaten da, venga, horrea, pues mientras que no me diga nadie nada, aurpegia gota, eta venga. Eta Huracan Condorrian gure aurrian, gotza, nola izuten. Bai. Etorri zian gurekin, bateko kolan izango bazien bezala, eta gero, saltak zuten baina, eta jarri zian kola normalia, baina, karo, dana pasau zuten orduta pikuko, zea. Hortze, misterioa. Ez autu galdu baten bat. Karo, gaina jendia, zozaten, claro, te haces el longis, no te das por aludido, eta sei aurrea. No entiendo igual, francesa naiz. Je suis français, et... Je ne parle basque. Vas mis cojones. Vas, pero la cara de tonto que se me ha ya has entendido. Le cuchon pour vous. Hola, misterio. Ahí va. Ba, bueno, hola, izan eguna, untxartez hortan, da nertzago pixka kakatz. Bai? Ostia, niri guztau zitzen. Bai, sorpresilla, bi aldiz montau ezkoia kakatz. Ez, baina, bueno, azkenean, esan bastante diferentia bestiekin alderauta, eta, bueno, nire guztau zitzen hola, alboska jutia eta atzeruntza, ez ditu hartzen velozidadiek, xamalak eta hartzitunak, baina kuriosua, gaina gero igual frenau itesan, gero pantalla baten esplikatzen zizun zehose, gero atzeruntz, gero aurreruntz. Diferentia. Animatzen du jendia, montatzea eta probatzea, 2 ordu kokola janda, gero barrura. Bai, horren onduan gaina bak izan da, hor. Tertziok? Estampidea. Mitiko, beste mitiko, kriston guapua. Hor gizun bat akauzan, ez? Balda izan. Pixkat, ondoko saldutako bat montatu mentzan, da jota lurrea. Baina, bueno, bai. Probabilidad, hainbeste jende eta hainbeste urtetan hori irikita, beti aksiente bat obi beti gertu berdia. Baina, ni uste ez itura pasatzen. Hor, karo, egoten dira, pixu batzuk eta altura batzuk, minimo batzuk, eta baita maksimoak ere. Orduan, karo, usten dute akausan hori etzala
ez zitura baldintza betetzen, eta horregatikan... Goia, bea betetzen zinez. Ez dakit disparatatea. Bueno, ez gaitu kabroiak izango. Bai, tragedia, eta esparrea ez dioengo. Ja, gero, Unchartedik gero junginan zehara, ja, una casa del terror, no? Bai, karo, hori kontauza. Hau jendiak ez du jakingo. Urtian ziar, egoten da, portantura jendetanak ezautzen dugun portantura normala. Atrakzioekin, ja, bueno, ez da goten dekorazio asko, baina, bueno, Halloweeneko bilabetetik lehenu, oza, azaroak batetik, azaroak bat baino lehenu, uste tala hilabete bat lehenu, eta gero beste hilabete erdio, ez da hit. Más o menos, hilabete eta erdio, hilabete uste, iraupena dakala. Ba, iteute parkia dana dekorau, bastante dekorazio. Ambientia, Halloween. Eta gero, jartzi dituzte, hori, Casas del Terror, orduan espektakuluak ere molda bite dituzte, orduan urte guztien egoten dira espektakulo klase bat, eta gero Halloweenen beste bat. Eta ni lehen urtean ere egon nintzen, da lehen urtean ginalderauta nik ustet urtetik urtera dabiltzala Casa del Terror horietan pertsonaiak kentzen. Presupuestua bajo. Orduan, karo, gehatzen zea askotan, pasadizo batzutan, en plan, batzu muñekuak, o igual batzu figurantia dia, baina, karo, hartu jarri duzte metro gehiago errekorrido. Orduan, karo, sustuak eta emateko pixkat eskaz geraudia. Nere ustetan oso pobre izan zen. Porque ni, bueno, aspektatibak ikutzik jozu eta, ostra, Portaventura, Halloween, hainbeste aldi zentzun, eta esate, Casa del Terror, pepino, Zartze, eta, bueno, jakiteko, zonalde bakoitzian, hor, esan duen herrialdeo kontinente bakoitzian, da kasu, Casa del Terror bat, eta buntana proba honizkian. Bai, danak, hartu gendun... Eta generalian, danak, vale, ambiente diferentia, baten rek pelikulan ambientia, bestezu Mexiko, eta, bueno, baina oso nivel bajua. Bate sustoik ez ginen, dana parrez pasau genin. Neri Mexikoko nola zen? Hostia, Apocalipsis Maya. Eta bestia, La Muerte Viva. Kriston kakatza. Me parecieron dos castañas pilongas. O sea, es que, ulertzet ere, jo haituta ilmazaude urtero juten nibezela, más o menos, ez da inerreza zuri beldurtzia, beste bat beldurtzia bezala, porque más o menos bakizun nun dauden trampako nola duan, baina ez da nik aurreko urtean nahiko ondo pasau nuan, baina urten, pixkat, esan nuan, joda, hemen bueltate eman diozue, porque ez dela, ez karo, urtetik urtera, pertsonal gehiago kentzen badin bazuaz, eskenian, tu. Hor, La Muerte Viva hortan, gaina erki hasi zen, akoratzareiz. Tu, cállate. Nola, sucio, cállate, sucio, aquí mando yo. Bai, hola, sumiso. Bai, eskoria. Bai, holako zoz. Claro, izatea, Casa del Terrortanetan sartu baino lehenu egoten da sarreran tipo bat o tipa bat, eta más o menos esate zuen bienvenidos a Horror in Texas. Si os metéis aquí, puede ser que no salgáis. Vivos, no sé. Baina, o sea, Muerte Viva, cobre. Tú calla, escoria. Eres un sucio, ta. Esi alagatzen, izketan, nahi izketan inda, nada, a callar. Gutan animo eta jumintuan, ni dantzan, da pixka. Ni pixka. ¿Qué haces tú? Para. Pixka dantza inion, da. Los bailes prohibidos. Movimientos prohibidos. Los pases, con el culito. Eta, bueno. Baina ez ziala, disfrutat. Cállate, sucia. Baina, bueno, bai. Txundi da gabentzen. Zera, ara jun, kriston pastizela pagauta, baina, irainak janberritu zuzu. Bai. Baina, bueno, bai, proa honizkian da pixka flojo. Igual zueri gehien gustatu daizuena, zera, la isla maldita. Caribe politxa. Bai. DJ eta ambientia. Horre, paiasua, zaun DJ martxa jartzen, Digo, paiaso, torre, eta gero pare bat espabila bebasa zen hortziar, Bai, hori ere gero aldezu komentau. Gero komentako pixkate, teman sartzen ganean, betiko teman sartzen ganean, hortxe. Eta atrakzioak pixka komentako txugu, baina ez da asko komentatzeko. Atrakzioak, nik importantzia ematen diet, gehien bat, bestia gehiengoa jaumientzako diat, eta nahiko aspergarriak. Honena xambala da. Bai, xambala. Kriston pepinazua. Ez que ematen du adrenalina gehiago, porque, karo, bakarrik sujetatzen dizu potro aldetik palo batek. Osea, gerritik angora dana librean zuaz. Eta hor palo batek sujetatzen dizu bihankak
kuadrizeps aldetikan. Orduan da, sentsazio bat, jungo bazina bezala kriston libre. Eta, karo, igotze banean han tontorrera arte. Eta ite banean lehengo bajada hori da, fua. Terriblea, hori da konena. Subidon de adrenalina. Hori da parke guztiko onena. Bai. Baina beti horrazte zigotzen da, nire ustez onena, atrazio danetan, hola potentietan da, igoeraek. Sí, klak, hor, pizkanaka, igoeraek, la hostia. Kriston garaiera hartzen, motel igotzen, eta esatezu, hemen goitikan, atu hostia, hauko. Gaina, igotzei erdialdea, eta zati, hau jota topezio. Hau ja, behitzek gora, eta bendigo pizte erdiga. Bai. Pepino, eta alboko ikusten, eta kakaztu, eta txuri gora behira, eta has visto pa abajo, tu. Bai, batutan hor pixka ximauru zaina egotea. Hori ez dakit. Xili, juteke nola txuri gora behira. Hor ez dakit parke inguruan zeak egoteian, hortuak egoteian, no? Baina, ni uste, bate baino gehiago txokolatia gainean ite guala eta. Bai, sarrera beste poltza, autobuseko poltsa bana berdizkio. Bai, potatzekoa, ba. Kakazteko. Eta gero, bada beste gauza bat hor atrakzietan, beti daskazu kamera batzuk, arrazia gatatzizuna, tipo fotofinish hor, en el momento de la bajada, orduan hor karetua jarri gara zu beti, kamera izo zein, da gero, atrakziotik atatzean txiringituan, hor zehatzeia, saltzen, merke, ba, igual, arrazki bat, zenbat, 12 eurillo edo, merke. Fotoko da puta bat, 12 euro, hori ondo zio. Hori ez dakit. Ondo zio. Zeinak handirua, igual, frantzesa bai, hori erosteko baina. Kartoizko marko zar batekin, da. Bueno, orduan, zeite ezu normalia, taka, mobila preparatuta kasu, tatatzean, hostia, bernu inagonaban, eta mobilakin zumakin arrazkia, eta. Baina, beti dago sorten dagoak atento, no se pueden sacar fotos, no has visto lo de la foto, no has visto lo del móvil. Ah, no sabía, arrasquilla, ya pues garnaldista, arrasquilla, ya. No sabía, tú has montado 5 veces y no sabes lo. Joder, ya, no me jodas, arrasqui ahorita, 12 euros, sí. Arrasqui horiz, paudek, eta bideoa hogei, entrada osua paudek, beste batzuk igual, fastpass hori, express hori pau, eta hoen hori, beste 12 euro, pau hori eski arrasqui puta horta. Orain guazen, bueno, orain zango, nahan pentsauta berandu gaizatia, baina, bueno. Bota. Sarrera, horraitzen dezu, ustez 57 euro. Danba. Gero, sea, Halloweeneko paka, para las casas del terror, pau gendun, beste 30 usten dut. 30 ez, 36. Aurten igoin dute, lehen urtien 30, aurten 36. Vamos 90. Vale, ja la 30 plantauzea, eta indikan ez tezu zerrin. Parkian, kotxiak insartzeko, beste 10 pago. Ja, eunian. Gero, bertan maskaldu berdezu. Ahí te viene la buena hostia. Beste 20 euro. Gero, zein genuen, nik gofria januan, hor txiringitoa den, engaina bintzia, oso gozua, bai. Oso gozoki. Bai. Baina gofria Nutella tanatakin, orduan, karo, Nutella gatik gehiago gorretizue, tanatatik gehiago gorret, tanatatik. Baina, ostra, nik ja bildurroien sentidu nuanean parkian, izan zan, aitorrek urarosi zuanean da, 4 euro, korrazizkio benian. Hori, eharra izan zan. Horrako jora benitzen, junintzen komunera korrika. Aitor, nik kafia hartu berdian, nahi aldezeo, bai, hartu jazu botella bat. Kafia eta botella, eta 6.20. 6.20 eta. 6.20. Hone gazik horra huzien. Ni kafia se malio iga. Hostia, bituta. Kafia 2.25 eta ura 3.95. Litro bateko botella txiki puta bat. Da, 4 euro eta neska igaldeun nik. ¿El agua qué es? ¿De oro o qué? Es que... No, beste atracción, es lo que hay. Joder, hostia, esta sí que es atracción del terror. Terror. Hostia, benetakoa, Kristo, hostia. Ni acoge notazio, nik antemblekia. Eta horre txia sostena, pentsatzen mandi bazue, bueno, botilla hori bersiklatzekoa, mitiko koloriekin, o, pájaro lokon botilla. Ez, botilla utza, fonbeia normala. Bai. Ni esate izute, acoge nota vuelta honintzen. Justo, erra. Jode, hau no espero, chaval. Eta gero, ni januan ere berandu pizza zati hori. Pizzilla. 6 euro, baina gozua zagoen. Gauza, konpensa hoite. Bai, errorre gauza bat argi dago. Zu oporretan jute zanean, bakizu danatikan pagain berdezula. Eta portantura baten gehiago. Porque ahí se paga hasta por respirar. Baitu, bastante estizurako horatzen komunera jutia. Ojo, ez da galtu esan, porque... Ba, igual aiztera hasiko ya, porque
ni lehen gurtian ezean egon Bai. Italian egon nintzanean, esan izun, komunera jutiarren, pagau inbertzen duen euro bat. Oberta ma sentimo ez dakit. Baina leku oso turistiko eta horre aprobetxa biteia. Pertsonako euro, jodor, papel pixka gastatziaren da, ur pixka gastatziaren. Altu esaten baldin badek, kobratzen hasiko ditu. Ba, nik uste gauza bakarra ez dutenak kobratzen hor Portaventura parke barruan, komunan erabiera. Ba, izalaik, Eta arnastia, haize fresko arnastia. Beste dana... Hori esan zine, zeak loruetako tipuak. Pakito. Bai. Hori puto amo. Hori artista bat. Aspaldieniala ikusi zea loruena, Niretzako, kiston pepinua. niretzako parke guztian daun, bueno, atrakzioetaz gain, espektakulo onena, Polinesian dago, Aves del Paraíso ditzen da, usten da, deitzen dela Pako, ez dakite, abizena nola dan, da kriston artista, eta da erakustaldi bat, nun ateratzitun hainbat txori desberdin, Ba, espezie ezberdin. eta, bueno, gaina asko haundia dira, Ba, eta pepino, buitria, eta Eta politxak, loro politxak eta, hola. merezi du, orduan norbait egun berbadu, dago egunean, usten dut, 3 edo 4 aldiz usten dut. 12 herritan, 4 eta 5 herritan edo. Ezin dezu galdu, benetan, Bai, Oso gomendagarria. Bueno, txistiak igual pixkat, aldau inberritu, ez pixkat, guban bagen eskinda. Bai, amere, zu pentsau, urtero jute mazea eta, claro, horrek más o menos ja argumentua inda, bere saioko argumentua. Orduan, claro, improvisazio kapazitatea badaka, baina, eske, erakustaldi bakoitzean esan beharko basuan gauza diferente bat, claro, egunean 3 dazka, eta urteko isagun guztietan nengo da bera hor, porque ni zenbat aldiz ongo nintzen bizitzan Portaventuran. 12 aldiz. Beti da oberan, ez que inoiz ikusi espektakulo hori, beste pertsona batekin. Orduan, erabili beritzen zu txiste berdinak, eta sí. Baina beti, oain, txiste asko, zera, tendentzi bat arte, txistiak, Zer ba? Dana, Bai, bueno. hor, pixka, hor ikuste publiko artian, hor buruzo hil bat, bueno, adjudicado para el chiste del día. Beti irabitzen du, txiste honentzako burusoil bat. Txiste honentzako Betaurreko, bi eta. frantzez. Txiste honentzako, biletean hori tenduan 3. filako norbaitekin. Ba hori, ditu 3-4 txiste beti berdinak. Orduan, zubak izu nun esan jarri behar pa que no te caiga. Isa, Caribe horror hori, hortan, La isla maldita. Bai, la isla malditako totolapik horrek zeo zezan zea. Tu no sé qué eta buruzoia, aura buruzoia, guanda, nire burua txokatzeko eta. Hor, ze hostiei, Choca, ¿qué me estás llamando calvo? Hola, examen nichoni, yo no soy calvo, Estoy rapado. Estoy rapado. Baina, majuasa, tipo hori. Ta, bestia, ja hori izan zula, lehen saio hasieran komenta dezu. No me toques ese tema. Fitxerua hori, pistolak zuan bandido hori. Aia gintuan Karibeko hori Casa del Terror horta. Moi, txaun, eskabo explico mierda. Karo, Caribe Aquatic Park, normalian, karo, gu guazen gartza kontestuan, jendia jutala normalian udan, orduan, egoten da, Caribe Aquatic Park, da la, parke akuatiko da oztobogana, piztina pilua, eta ez dakize, baina, bueno, gero neguan itxiteute. Uste bakarrik edo alerikita maiatzetik iraia. Eta gero, itxiteute parke hori, ja, kondizioa ez duak izaten, ja, kamizta gabiltzeko eta bainatzen ibiltzeko, eta erabiltzeute parke osua, iteko Casa del Terror gigante bat. Osa da, isa 2 kilometro, eta dana da apainduta, eta horre bai merezi du benetan. Nire ustez atrakzionena da Halloweenen da horietako eta. Bai, ondo montauta, Eta hor, karo, nola jende asko jutean, porque atrakzio guapua eta gaina iten da gauez, iten da 8-etatik amarteriak arte, ja iluntasun osuan, eta karo, kola asko goteia, eta orduan kolak amenizatzeko, egun guztian bueltak egondian pertsonaje horiek, askotan izaten dira de películas del terror personajeak. Bai. La niña el exorcista, gero beste buruzoi izkusten desuna da Aníbal el caníbal. Gero bestia el payaso. Gero el payaso, nola da, Hit. It. Hori. Eta beste lau edo. Bai, zombi pare bat o... Gero son, bakero zombi hori, baina gu ja segitxuan arrapauziogu. Aia gintuan... Ja segitxuan arrapauziogu nundik anzuan.
Zartu eta paiasua zitxon DJ bezala, kuso Bai. musikotia jartzen. Hor, Tope. kriston bailea bota Buah. zitugun. Eske Hor paiasuak peako zauzin. Bai, Es que, guapo buah, izan zen, guapo. Ez zuan espero, es. ez zuan espero. Le echaste y los bailes prohibidos y... Le buah, saqué los prohibidos y los movimientos muy locos. como tira los movimientos. Tipo a gustora hor ikusten, espetakulua. Bai, eta zartu eta, kristuan mintia, eta guazen kola. Eta antxe gauzela, eta hori persona goi bueltaka, eta hori. Aldatetik paiasua, DJ bezala, gero Anibal hor karrito baten bueltaka, taka. Ta sustuak ematen jendea. Da sustua. Pixkate, despistauta gana horko lan, sustua ematen. ¿Qué haces tú? Da, te escupo, yo que sé, holako totak isak esaten da. Hola, fijatzen da. Ostia, bakerua, eta horrela sustua, eta tipo bati, ez? Sustua, eta de repente, neska batena. Eta behakin izketan. Sustuik ez txone, maten. Lehengo beira. Hoi da, urrutitik. Aurretian, bere parian gau eta beira. Fijo, eh? Eta ni, yo creo que este ya sé por dónde va. Sí, de sustos pocos. Oye, fitxa sartzen, a ver si cae algo, eta gero, no, estoy haciendo el personaje eta bai. Potuak. Personaje Irago potua. hemen fitxa sartzen, baina, heavy. Ui, lehengotik arrapo genien. Porque eske, neska hori zitxon gure aurrian. Eta ingen inkolan, hola, ordu bete etzegit, merreta mar minutu hola. Ikola osua gure aurretik. Bakero puta hori, Zematan neskakin. dispara esameakin. Gaina, frantzesa santa ez zion ulertzen. Eta mutila Coca-Cola bida juntzanian, antxe bakerua, taka. Hori la hosti, salva. Hori izan, joa, maestra. Tipua guzan mutila, Coca-Cola baten bila. Eta bakerua, eske isa kambio izan. Isa kambio. Bai, bakerua barrura eta zea mutila sustuak ematea. Bakero, kalienta que sale. Buatxa. Bakero inusentia. Baina, eta gero gaina, jarraitu benion pista, gehiokin iten zuan, iten zuan, hori, mutili pare bat susto eman, baina gero neske eginda izketan, da bestia tontak isak esaten. Hori izan, el mítico Warrior, hor, andaba luchándola, a ver si caía algo, eta gukara poin show. Estás trabajando, da igual, nunca hay que bajar la guardia. Baina hori, askotan ordu extra biek, gero batzutan kobratian eta estatutan ez, horre sartu inzitun, por si acaso, eta ez da Saloguen dio Pachitoa junda, tú estabas antes en el Caribe, en el Gorro, sí, yo soy el vaquero. Yo soy el vaquero, el vaquero pajero. El de la pistolita. Pistolita, sí. Bai. Arki. Hotelak pepinua, eh? Bai, gero, suerte txarroki gendun, eguneko azken momentuan pixkat eurilla izan, ja, esan gendun, eurilla azten bada, a ber, zertatzen hemen. Eta, bai, gertauzan nahi ez genduna. Efectivamente, dana petatzen zuena. Parau bitituzte, atrakzioak, ja, pixkat aizia eta aztean ian, prekautzioz, parauta. Gainak, eta, karo, ja, jendia astea, batzuk juten, bezatu gehiago iten diakolan, da, bueno, suerti hauk gendun, hor... Xamalan? Ez, baina, txiko prekabido, kartak eraman genitun. Ai, ja. Kale, kolan itxoiten gauzen bitartian, Zema partia bota zituzuen, ez da gizen bat, eskoba eta musian, da... Mentiro zuare bota genin, hijito tartian, hor... Akoratzen eta bestia beira, ¿a qué jugáis? Yo eso quiero aprender. ¿Qué juego es ese? Baina, bitu. Zaitin sekula okurriu eta aitorrok esan ziten, kartak erango ditut kolan gauzen... Gure aitor xaliak. Jode, oso ideia horrengo baterako ere, kartak beti. Eta akoratzen daiz, euria ziuen nian da, hostia, xambala, está fuera de servicio, eta, bueno, gau ingo gaituk. Bea etzan kontura, beste dena kontura usen da bera ez. Atrakzioko, karo, ja bauazen hogei bat minutu zai, da gukolatik gertu ja montatzeko, eta atatzen da hango tipia, oiek, ez daki, supervisoriako esate izuena pasatzeko, eta gero beitizue alturana, eta bueno, eserlekuana kondo gotia itxita, eta bueno, baitako tipa bat, jende guztiari, estás fuera de servicio, jende guztia kontura usan, que ya estaba de servicio, que ya estaba aizian prest. Ikarruak ateatzen aizian. Montatzeko, eta fuera de servicio. Eta tipia mundu guztiari izaten, que está fuera de servicio, gaina beste idioma batzutan bai. A ver, no, eres la única que no se ha enterado aquí en toda la cola, que estamos más de 1000 personas, que está funcionando, chavala. Funtzionatzen, baina, eurilla zitxone.
baina pixkat. Pixkat, Hori hor, este peligroso bai. lehengo bajada jandage, osea, ematezin, 50.000 milioi moskito jaten gauzela, dana begile eta akoratzea. Tanta begietan, minatan. Mina. Baina, ze guapo, ze sentsazio hor, ni goza binuan. Ta, beste gauza, hor, eurilla zizan nien ikontura honaiz, gauzak aldau indiara. Nun gehaudia portaventurako txubaskero hori zadar, Bai, tan azkarri hori. eske bak uste gertatuan. Leheno toki danetan zitu, eta Bai, euri porque- pixkat eta dana txubaskeruekin. Hori gertatzean da, normalian, Txinuak erosizkietanak, a tomar por culo. tutuki esplashian eta montatzen zanean los tronquitos da, hori eraman berdezu ez bustitzeko, bueno, kristone guzkia eta iten badu askotan baina horian juten zea, eta Bai. kamiseta gabe. Baina, nik suposizio bat badakat, porque behitu ingendun gero dendan, zen balio zuen, gatzen zazu, ni bai, 15 euro. Me cago en la puta. Claro, es que esta misterioa jon, es que da atrako a mano armada, 15 pago bat izinek erosiko dizu, tutuk bueno. esplasiko txamarra puta hori. Gero, juergan, atatzen baiz, boltzikoan sartu eta derrepente hor Ah, txosnan hor, jartzen eta puta madre. Guk deako jaietan erostitugu askotan korriara juteko, ojokuetara juteko euri itxarreitu Nazkarri. Deako txinuan 2 euro balio dituzte. A ber, kriston txoska dia, baina bueno, 2 euro bat izena zu. 15 euro zein pago izkizu, si 15 euro bat ikan txamarra gazu. Es que, claro, Igual, asko gota frantzez inusen dugu bat. imaginau, hartu berba ezu, pixkat ura segotiantzako eta txamarra ez bustitzeko, 20 euro. Es que, a ver, zer gauz, orauta... Baina viaje politia izan zen. Viaje politia, portaventura beti da, gomendagarria. Eta beste dato kurioso bat, normalian, udan jute zeanian, badao munduan leku bat, Euskal Herria, baina Euskaldun gehiago dauzenak. Increíble. Hori izaten da, Portaventura. Udan. Increíble. Zuzuaz Portaventurera eta Euskal Herria, baina Euskaldun gehiago dago. Ez que ez Euskalduna akarrik eziki, Bai. debako jendia aurkitzea. Osea, esatik, Debakoa, motrikoa, goi barkoetan, eske, nik ustet, Cambrils eta Salau eta Euskal Herrikoa diala. Bai. Da Euskal Herria. Osea, Tipo, terreno cedido. bai, osea, Katalunian dago, baina ez da baskizao. Ez da Bai. hori nola konkistauta bezala. La reconquista hortik hasiko. Bai. Poliki jungo expanditzen portaventura, eta Euskaldunak jungo ditu sartzen, camping txikiak sortzen, Bai, ta. Baskeland, berria. Portaventura land, pues Baskeland ingo ju. bai. La hostia, baina debako jendia eta dan aurkitzeko. Portuko aventura, ez da nola izango, baina Es da increíble. kuriosua. Eta karo, aldi honetan jungea eta ohituta beti Euskaldun pioa eta aldi honetan dana frantzesak. Francis. Hor, pixkat rarua izan da, baina bueno. Bai. Nekegarria. Niretzako, pixkat, frantzez, hainbeste frantzez, ni, Bai, bueno, askotan guia gorrotatze ditugu, gehien bat, Prejuizioa. bai, gehien bat nola konduzitzen duten ganatik. Baina akordatzen laiz, azkeneko kasa de terror hortan, frantzesa hori atzetik da, korrika Hostia! txilixo gatorri zara. Ematen zoan benetan hilbiazio. Horre bai asusta. Adelanta, ben segunda. Txilixoa, beso. Zuri aldu zizu. Heldu? La paso horrela bezala atzekan dira. Quieto! Txilixo gata. Gaina esan atzeko grupoko tipa bat. Bai, Osea, bai. Korrik atea que le zan. llevamos 1 minuto de ventaja. Ba, eta gaina gu azkar juten ginen, aurrekoak harrapatzen gintuen. Bai. Aura kojonauta zan. Egarra izatare, azken igual. hori Hazla está esta, eta korrik atea zan. Que claro, etorri izan tipua motosierrakin asustatzea, eta nik esan nion, aldea ez. Ez zetikan, tipia por patas acojonauta da. Hori onena, te juro, boa. Terrible. Bai. Da bueno, hori, ez dakit, norbaiteri balioko dion honek, kontzeju batzuk edo... No? Ba, aholko eso, ni beti bada zaman. Portaventura, un pepino. Batzutan, hobeto, bezutan, ez hainondo, baina... Bai, nik aitortu berdet, urtiak aurrera duazen ainean, ez dakit, ja oso ikustea katelako edo, baina pixkat nivela bajatzen da bezala, ez dakit. Leno ikusten nuan, hobeto preparauta zaola bezala, o gogo jokin bezala, bueno, ez dakit, igual pixkat pertsonala kentzen daude, o igual presioak ego dizkiot, ez dakit. Presioak, Ja, pixkat nivela getxita dago. Dana juntatzea, eta azkenian, ja, 50 aldiz jundare, Bai. eta... Azkenian ja urtero juten bazea, ja, kizu, ya está todo el pescado vendido. Orduan, bueno.
Baina hau esan dare, urren urtean segurazki berriz jungo gara. Bai, eta berri izango, menua kastaina pilonga, eta bero, urren urtean berriz jungo naiz. Loruen ikusiko jo, xambala montako haitu, eta gofria jan. A toma por culo. Beste pakito hori jubila barte behintzat. Ura ez dio erosiko, hori klaruzeka. Ura ez dio. Ura etxetikan, eroskitikan, erabano, lo que sea, eta... Ba, oso ondo. Eta horre pena izan zen, lehen ez te komentau, etorri reit, burura. Baskaltzeko, leku honena beti izaten da, la kantina, daola Mexikon, horre hurakan kondoren albuan, ondo jatea. 20 euro batikan, primer plato, segundo, eta postria, eta ondo, arroza... Hurakan kondoren albuan ez? Beste atrakzio honenetako baten albuan ziokori. Esreken showan albuan. Hostia, esreken showa... Mitiko esrek. Infumable. Baina, sematu meza zen, taka, Beti baten badi. Ojo, cuidado, Hor sartzei esre barrua eta zati, tu sales a las 5. Venga, hor txekito. Hori bai, esrek eta Fiona, egon biarea potro tartea, un guztio armutu berdina egiten. Increíble, baina bai, kantina hori onena. Kantina hori izatea, ondo, porque bueno, ondo jatiaz gain, egotea espektakulua. Bai. Ordu batetan, ordu bitan eta irutan. Eta gokun ginean ordu batan, eta ez zaguala. Se kristoi. No, porque en Halloween solo hay a las 3 y a las 4. Y, joder, ya nos han hecho el lío, etorrega baskaita nahi eta baskaldu bitartian espektakulua ikusteko, porque gaina nahiko ondo gota espektakulua dantzena eta que en Halloween que no hay. Eta gero beste lekua gomendagarria ere da Far Westen, horre hoi asko eta matuten lekuan. Bai. Horre ere ondo jatea. Eta espektakulo hona da, Far Westen, Hori el kankan eta peorezak saldien hona saldiekin ez egiten. Ezin izan dago ikusi kankanekua, porque bersan entrada anticipada, inbezur reservau. Eta karo, guk ere etzakagun denbora, eta ez nian konturau. Eta karo, dana ezin zai hau. Orduan ba, bueno, guk elegitu genitun ikusi nahi zitugun danak, eta bueno, suertez ikusi genitun. Orduan ba, bueno, nahiko... egun polita, egun ta erdi, porque lehengo gauian egon ginen la isla malditan, en el pasaje gran del terror, eta gero urrengo egunean, goizian goizkun ginen, dana montau. Orduan, ba, bueno. Esperientzia hona da, hola, kustezu, egunean hartu, martxa, loin, da, egun bat pasata, vuelta. Sekotxian zedia laborduta erdio. Bai, de repente, genin. Pizka zapatia mate bai osu, laborduta hogei joan, zaoz. Gehatzea izmitiko sobradiel hortan, una paradita. Bai, pizkat, parada batan. Parrasta da bota, kafetxo bat, a 6. Así que nada. Bai, a ver, hartze du berriz, hemen indarra, programantzako. Zen, gabila bete ingabe. Kiston deskantzu hartu diu. Azkena ez da bite, Sanroketako egin gendun. Bai, azkena igual abustu bukaran egin gendun. Iruia bete, Jode, bai. Asko, Ba, bueno, ikusiko dugu, oain digan ez dugu izerpentzau, urrengorako, así que zoze otuko zaigu. Bai. Bate mati agur pixka sartu berko. Bai, pixkat, katxon dugu pixkat, hemen, diantzako, Oso ondo, ondo zei eta... Izan utxa. Okerkale irratia.